Arratsalde on moduz, hon zeunde inguratuta gauzen gaur, bebai, Ales Ardi, arratsaldeon. Plan zauzalez? Ondo. Kastigozo. Kastigozo, bai. Kastigozo. Sekulako zita ikaragarria. Daukazu ezintzilik aurreko urtetik, taldeak 20 urte bete dituelako eta jarraitzaile danakaz ospatu nahi zuie. Eta datzak atzeratzen joan dira, gaurko albista da. Itzordu eginda geneukan, Ales, bizok berbagiteko zapatuko kontzertuari buruz. Esango dugu apurtxu bet gehiago. Itxarango dugula, beste aste pare bat itxarango dugula. Bai, txikitoke da, eta oinarte ez dugu COVID-ek euki taldien. Dano zen gara, eta danak egon gara linea honien, azkenengo momentuen kasu pare bat agartutik guztaldien, eta ziurtasun baten barroen, eta buzegu buruegaz jolaztute, horren aixengo dala atzeratu gazte pare bat, eta geusek ondu hau zenien, ja nobera de topera bueltetako. Azaroaren 13-tik 27 esango dugu jendasko sarrerarekin eta jendasko bekera joateko gogoz, 8.000 eta piku lagun harin esaten da, Bai, 8.000 eta lauren edo bosteun. Bai, egun sarrera balta izan die sola dute llego, ia datorren negoetaz espizien bebarrein pasatzen bada. Eta jendorrek guztiak noski, data aldatu eta listo. Bai, ez da problemarik. Bakoitzak beren sarrerak gordo guru bat juz, gorde izela, eta gero erretira gure bat juz, besteko programarik erretiretako, zentzu horretan arazo barik. Hemen, pentsatzen hasita, asko dakigulako, eta badakigulako 20 urte betetzen ditu nien talde batek, eta zuelako talde batek, Ales, balagun asko egiten dira, eta suposatzen dut, hor sorpresak esaten dienen kontzertuetan, bat etortzeko azala, suposatzen dut, agenda arazuek eta askorik ez izati, eta... Ez, sobertiu gigo igual, datozenak danak posibili dabe hogeita zazpizien entorti. Orduen, bai, ez askue, segiduen. Ez da, arazorik egon, ordu pare baten, ja, gonbidatuek eta asunto guztiziek, montaje guztiko tema guztiziek, soluzio eta dauz, ez da problemarek zentzu horretatik, ez? Eta zebek gogoz? Nire gogoa, nik personal. Bai, gogoa, bai, 20 urte horren aspatzeko, eta bai, barriro sentitzeko jentie eta beroa, ez, kontzertuetako bero hori, nahi gogu. Bizotzetik, asko esaten duenek danape bai, entzuten gabizen kantu ebe bai, ganera sasoi horretarako sortu zen dutena, taldien 20. urte urren ospatzeko, eta gero, bolan zan be bai, bizotzetik kontzertuen izena be bai. Hori da, daulatzik da, azkenien sentitzen gure da, eta abesti bete ingendun ospatzeko, singeltsu baten moduen, eta hori izaten da abesti, bai, bizotzetik, ez? Gure bizizioan txide, furgonetan joan, etorri, abesti jekein, disfrute, gero, eta indik premolitiboa espasan izen, esaten dago, irrifar bat ez segura faltako, danok batzen garen nien, eta usteot, apare bengendule, eguneko apare gendune, letran, ez? Hau, aurreko martxuen, pandemia iragarrita apurtuet gerorako, iragarrita zegoenek bat izan dalako? Hogeta behatzen izan, eta mabizen sartu ziren estresinioak, Eta gero, urrengo urtera, eta esan duguna, orain pare bat aste, eta ja, mentsi izan da, gatiguren 20 gehi bat. Hori da. Bada 20 gehi bi, zotu uste. Orain 20 urteko kontuek, etzien gure gauzek. Ales, orain ja gaurietiz, bai, 20 urte honetan. Lehen horre gauzek ezin ulertzen zan, tango entzun 20 urte ez da zer da, zuzela ez da zango 20 urte zer. Hori ulertzen da tango. Bai, ez da, ondo nire hori tango, sí, señor. Es un soplo la vida, esan da, ez da. 20 urte eta talde ondo. Bai. Talde inoizkorik eta bien, asko da esati hori. Bai, esperientzi bategaz, gauze asko ikesike, ja joten eta publikoagaz, eta, ja elkar lanerako berparate gauz. Bai, zagoneke ondoen ontsi dago. Ez talako erreza, 20 urte talde baten. Bakotxa beran amana eta itxena. Bai. Eta hor badagoelako, hor proiektu bat badaukazue, arrakasta bat badaukazue, izen bat badaukazue. Bai. Suposatzen dut, aurrera egiteko ematen duela bestelako bultzada bat, baina ez da erreza. 20 urte gora bera danakaz eta aurrera, Ez da erreza. Ez da erreza, azkenien
Gehiago behituten bazu, egin josuneri, baina beti dikuzu alexente bat, eta beti dikuzu eurrera hileko arrazoa bat, ez? Bueno, joguz, bale, behin bide. Osa, dator urtira benbigu, gure benbigu, eta horrek emoten dugu ilusioa eta gogoa aurrera segitzeko, eta bueno, talde mantentzeko, ez? Ez diazu kontatuko, Ester, klaro, kontzertuena. Ez da bana doile esaten, ez? Gonbiatu sorpresak bai, hori iragarri dugu. Bai, batzuk bai. Bale, batzuk. Izen handi batzuk. Batzuk bai. Bero edo hotze, esango ez da zeu. Izen handi bai, bero. Ia. Adin ezberdinetakoek. Bai. Belaunaldi ezberdinetakoek. Be bai. Bale. Pasarea etelako hori. Gatibu bada hori. Adin ezberdinek. Bai. Zalien aldetipe bai, gaztetan engantzatu ginen akord jarraitzen du, batez be zuzenekuetan esango nuke, azten disko oso ondo dago, batez be zuzenekuetan esango nuke, ze onak zarie, musiko onak zarie, ale? Bai, hori komentetan asko, zuzenadeko gule sinistu egin dena, ez? Horrek puntu bat emotetzu, puntazo bada. Ze, zuke disko bat egin basuen zenke, gero defendidun bida, zuzenien, eta zuzenien ondo defendiduten basu, esaz guzurrik esaten diskoan. Horren jentik hori hartzen da, hauxe joten dabe, hau da diskoa eta hau da zuzenien, horren segurtasun batek askoatu da. Horretan basarielako, dinot, betiko txipe gurie, orain batzuk esaten dutelako, disko entzituzu gauze bat, ez da kapa edo, da gero zuzenekun beste bat eta esaten zui, ez, disku da gauze bat eta zuzeneku da beste bat. Bai. Eskola zarrekuek esaten dune, guk disko entzuten zuen da zuzenin iguala esaten zuen, guau, ze hona! Holanda. Esatile eze diskoa pintzuela, ez da? Bai, hombre, beste guzu batzuk egin, defendietan da bai ongoa, Bai, akaro, ja elektronikoa bada, lehen zuzena, bai, izatezen, aktitudie joteko, musikaleki izatezen gehiago, ez, ba, bueno, bestera bat da, defendietan da, ondo bai. Hau zer da, Finlandia izango da? Lehen ikusten ongarana Finlandia non zari, udan? Bai, iralien ongara, oso, no? Euskal kultura mundura ateratzen. Bai, aleginien, zaitik ez. Hombre, Deko hizkuntza oso balido bat. Abesteko, talde grupo dauzene, euskaraz egin dabenak, euskalkietan, batuez, da belarri oso nomoten dago. Da hizkuntza bat oso balidoa kulturerako, orduen, zaitik ez dugu kanporatarako, ez da? Nik ez dugu zen mugarik euskarientzako, ez euskal musikintzako. Kontrakue, ganera. Erakusten zabiltzia, euskaraz kantatuz, alez, zelan mugitzen zabiltzien. Iazten dan barriro, askotan berbegin dugulako, alez topagaranin azken aldi honetan, bastant aldian apustu edo bai, zuzenekuetan indar guztia eta energia guztia jartzea, birak egitea, Euskal Herritik kanpora ateratzie, hau den etorri da, planak segiten dau. Bai, eta ez gure bakarrik, Euskal talde guztiena, osea, zeuzer badeko, ofizizio badeko, golpe asko hartzen dira, eta golpe horrek altzetako kapaz garela, ez da, ikesitia gauz, talde gehienak, danak dira ostikadak, ez da. Eta, bueno, ametik horrean ikusten danak planteamentu zeritzuak gule, gogoak gule, eta igual, hasta lehen baino, inder gehiago euskal musikiko plazaratzeko eta urtetako, ez da. Esango nuke gogoeta egin dugula, danok, gupe bai, beste aldetik, esango nuke ja, pentsaten hasi gara eta teorizatu dugu apurtxu bat ze balio dako honek danak, da praktikan jartzen gabiltzela. Bai, zenik. Beti danik gauze bardin egin duen arren, orain ja, iruditzen zait, ja balioa ematean txagule. Bai, azken batien hori urtik emoten dabe, bai. Eta, bueno, eurrera jesuna aina, zeure biharra behar eta goto jesu. Eta horrekin jarra emotetzu. Base bat emotetzu eta gogoa, besterik ez da, ilusio eta gogoa. Zelan elegiten die kantak 20 urteko kontzertu baterako? Diskuti dute. Hau, zinbesteko da, oinesan ez ez. Bueno, hau bai. Hau egita. Super hita da. Badako zuie, disko bakotxin bat edo bi? Bai, guz batzuk. Edo iru, batzuntan. Bueno. Iru edo lau, batzuntan. Zelan aukeratzen da? Diskuti dute. Bata diskuti dute horrez da besterik, zen, karo, ja ez da giru, eta marra bestetik horra ikusten. Eta, karo, konzertu baten hau eta pingu montezuz, karo, berrota marketu bizuz.
bueno, guztoko egin da, eta generalmente igual batzuk konxibite zuzenak eta ez duzuna konxibiten, gero, segun repertorio zela datorren, segun gotezun, segun zela gotezun, horan txik aukereten da, beti dikuzu penie bat amalkan ponisti, eta beti dikuzu, jartuen bizuz beste gure da, karo, taldi garen lez, erabakizeko garantzen di, Demokrazize da, talde bat? Bai, guren bai. Bai, talde bat bai. Abeslari ez da jartzen txulito, ez da abesteko ez da erresa. Abeslari tarteka txulitu da zuen taldien, Bai, a ver, arrotasunen txulito hori tipo familia badegot, bale, eso. Barden joz, ez dena toki nigotezu nien, zer emizu berra, zer terreno da eta defendiz emizu. Bueno, nik era badekot, baina gero taldien ez da egorik, eta hori horretan bezu bertiko taldekidik, ze taldi ipintu horretik noberan kapritxoa baino eta noberan geuse baino. Sekretu goi urte pasetina igual izango hori bai, ez? Nik nabaritzen zuti horlez baietz, danok, beste adin batzutan beste usatzutako buruan eta segurazki, bueno, beste txorrada batzuk, bai, iritsia punto batzuek, ze ondo hartzen zuien alkar eta... Bai, ja eske, goi urte... No gasi zuz goi urte, gure gazpres. Osea, goi urte degunero, DJ, telefonoa, familizek, eta, ja ez da, famili beda, eske famili beda. Eske famili beda, eta edo ze gauze pasetea taldekide bateri minikin dago, eta nobela sufritzen dugu taldekide nuen. Gatibu. Honen gatibu. Hori da. Apurbet, txarra ez izan arren. Tarteka badan arren, txarra be, bai, dinot. Zema lan, gero, zuen lana, kanpotik ikusita oso kula dalako, eta zuek beti divertitzen zauzielako, eta bidaiatzen dori dana. Barikoen jodugu Gironan, eta zapaten aitziritzen. Eta joguz, beretzi ordu furgonetan, egun bizen. Bakarrik furgonetan. Eta gero, probak, jo, hotelera aldu, txekinek. Beretzi orduko medi beti jogu, 5 ordu loen egun bako zen. Osea, jornada bat, aztekoa, egun bizen. Baina Holanda. Ez que Holanda, eta ez da inork egetan, Marabila, bada, ez gu bakarrik gu taldien biherrin dauzen ape bai, mentalide barriñerek, osea, arepe urte asko dalo zelez, badak izan zer daben, eta holan oitute gauz biherrik. Kentzen zune, emoten zune? Bai. Lan batzutan, beste batzutan, baino asko zageriz jaukue da, bueno, zuk eskaini behar zune, zu ondo egon behar zara, guretzat. Bai. Hortikazita. Badintzo, zer deko zune, arazo edo, publiko lezutu ardure zuri, sepa ez diatzen. Zutu ardure. Ja, jazta. Zuk bagara jenin bizuri, eta zuk ezin zugon. Ego bizo, han. Da, txartu bat zauz, bendu. Da, han bat zauz, da, 2 badauz, 2.000 badauz edo 20.000 badauz. Hemonen bizu. Horretako atordizu guztien eta horregatik bizitzara eta horregatik gazizara metan. Taldiari buruz, galdetuta, bestak beste, 20.000 esan du ez da izango, 8.000 asko da. Eta 8.000 euskal talde bat entzat eta gainera zeuek murrizketak eta horrela erabakita, gainera 8.000 jende asko da. Bat, ze izango da hori, 8.000 personan energize. Gero guretzat, ikusle moduen, badalako sentimentu bat batzen gaitzun, ez dakizulan esan. Albokue, ni atzekue bestie, hanbatuten garandanok, bardine kantaten, esaten zu, zeo zer konpartiten du, magia da. Guretzat bestaldien zuentzat, taula gaina. Bai, hombre, gure magia hori, ongitzi hau baina, zikera baten, esatezen du, gure letrak abesten du, jentia. Da, hori zola garrase da. Osea, jentik euren ganatu ekin dabez, noberan bibentzizek, osea, enaz bakarra hau sentitzetena. Hemen dauz, 8.000 pertsona, gure letrak ulertu eta bere ganatu ekin dabezela, osea, ostia, zeu zer esaten dugu, zeu zer dago, ez da? Igual, euritan dantzan, bueno... Urepel entzuten bat. Urepel, edo arkondari, edo, bueno, beti dauze abestine jentik, abesten dabezenak, apleno pulmono esaten dena, ez da, eta, karo. Horako pek baten, 8.000 eta behatzen, 8.000 eta behatzen pertsona ikustie, edo... danak baten, hori zola garrazea. Lehenago diskokue, Urepela esaten gabiltzena, musturrok sartunde,
ze bombazo izan zen lehenengoko diskue. Zoramena izan zalako. Irratizen harrapan induen ni eta zuek bestalde horretan eta bar, jende denak eskatzen zauen, adinez berdinetakoek, nahi ditezan, lehenengo diskoarekin hori lortute, ze meritu, Ales, 20 urtetan lortu zuela, mantentzie, jende barri erakartzie, arraketa irautie da. Hori behi ulertzen da. Aguz ulertzen hori behi. Bai. Hombre, lehenengoak ezin zan, impresionante ezin zan arkondari. Zein bete dago ginen lehenengo postuen Euskadi Gaztean. Hori, borduen lehen rekorra zan, de calle. Ja, gero diskoak inala gu evoluzionu inogu, eta bai egin jogule bakotxan ideak eta bakotxan entzuten da musikie, batu, danona batu. Orduen bai urten da beste disko batzuk, beste abesti batzuk, arrakasta aukida benape bai, eta, salmenta hona aukida desenak, eta, taldiri bizizi montzina ez. Bortxe, taldieri buruz, taldie, zeuek, horre kide berrezepe ikusten dut eselako lautik bostera zuzeneko emanaldizetan, baina atzatik sortu zuien talde da nabe bai, Ales, ze ondo inguratu dezauzien, zema profesional inguruen, Malabia bat. Da, geugaz ikesi dabe, neure konturure bai asko, geugaz ikesi dabe, eta hain dabe lan bat, ez gintzik izango garenak, eurek ez balitzik egongo, eta pandemia honetan eurri gehien sufri da bena, son los indispensables esaten dana. Ez dira ikusten, baina fundamentala dira, eurentzako, danatzako bezalka bat, eta geuzeko hobetzeko didin gauzela esan, eta bai, zoragarrez da, eta inkreibli da egin da. Emoten zuen, apurretan horan zauzen nien, venga, tope, gaur gaur. Gerra emoten zuen. Hau zelan zaiten da, espilun aurrien edo bere surteten zu? Espilun aurrien zaiten zu? Ez. Ja, sartu dena gozu, danatarako da. Bai, kaliente, jantzan azte manaz, hori ni testigu bai, kalien behiguala. Beste batzunak behaz behiguala. Kalien hori nik dut, gero bai, eta gozetxu batzu, pausu batzu, edo zugaz, besti edo baziletan, baina soltetan manaz, eta gozen nik hoteles gitxio soltetan azia. Lehen gaztetan soltetan etxen nien, komprometxo hori barek, eta nire konture, hola txikitzen eban jantzan, eta hola geratu jak. Gaitasun hori, esan duguna, kantu hauek egiteko, azkanien, kantu pegadiz hori bat eta danok ikasten dugune badauelako, hori meritue, bada, Ales. Bai. Eta esan dago, ze pizu kenduko zuien gainetik kontzertu egin eta gero, bi aukera, ze ondo ingo zullo edo ze ingo lorik. Hor gauien? Bello, hor pagaztan dena da, seguramente, ondo zitzenaz, seguramente egon naz oien, dago naz pentseta. Da denpori paseko jan. Horako batean ingo. Da, jazta, horrengo goxe arte. Hoi bai, horrengo goxe atzeko naz, jaztutuko, Ja, beste guzu batera, gumiek, vida normal. Ala ere ospatu behar zan, apurtxu bet zeuen buruntzat izan dalako, bai, hau, gentien pentsamentuen eginda dau. Hori egon ginen berbetan, aprokurtien badatorregatibun kontzertuen laurokun ginen gainera, danokun ginen berbetan, eta esaten, klaro, gentiri bueltatu apurtxu bet, ez da? Guk sentitzen du maitasun dana, eta guk apurtxu bet bueltatu be bai. Asko moten dago, ez bakarrik kontzertuetan, kalien edo, etxegume edo, jatortzute, behen lotzakaz, segun behin zota, azkaski beti, Eso agarrez da, Justi amak edo neskak, mutilek, LGTB, danak, guk zubertideko, ez teko gule, ez politika asuntorik, ez kolorerik, ez rasarik, ez sexo ezberdinetako jentideko, ez teko pegarik, danetako ez etzezu eta berezte zaitu barbaridade bat. Euskaldunek ganera horretan errespetu dagotzegu idolari, eta ondo tratetagu. Lehenengo inguru duguna, beragaz berba. Eta hori, eskertzen da. Besarka handi bat aldekide danari, geure partetik. Ia urbiltzen garan, 13 data niretzat oso txarra zan. Silabaren jarraipen egiten egongo gara, bertsolari txapelketan, iparraldeko bertsolari txapelketan finalan Euskal Telebistarako dezinezko esan, bai 27 hor dau libre?
Zendo, aurreko zuen handize, Santanako gogoratzen dut. Bai. Bi egunetara luzatu behar izan zen nuten. Bai, hori da. Ni eta bosten egun bako txen, hartu zen, bai. Ze giro egon zen, ze ondo pasatu genuen, eta, bueno, amaitxuten nik esaten nuen, eske ze soinu honak honek, ze musikonak dizen, da, esaten, eske ze musikonak dizen, eske neu lagunek, Claro! Ze honak honek! Claro! Alez, eskerrek asko tortiarren, balakitze iragarpena gaur izan dela, da portxe bete tristetasun horregaz data atzeratu behar, barriro. Gentik ulertzen badeu eta, hombre, guretzat bain popularra da, erabakize, baina osasunegaz ezin deklaratu, eta, uste dugu bidamodenik diguzela geusek eta horrek atxik atzeratzen. Azaruen 13-tik, azaruen 27-ra atzeratuta aste pare batez kontzertu hau, Bizotzetik datorren kontzertu hau. Galderi izan hasi aurretik, dinotzat. Ale, zuzer zara, pankize, erri rokerue? Rokerue, beti, bai. Panki apurretu, bai. Hombre, pankize segun, izaten segun, ez. Antisistemi bai, beti protestetan, ez, oitxe, bai, ez da. Bizilako batera guztetan, sasoi batera asko guztako datzune. Arrasatera guez 80ko hamarkadan. Pasata, hortik. Hortik hueltaren baten monda bazauz. Bai, jode. Bai, bueno, jauen arrasatera guztia. Erakusketa ikaragarri eder bat azaruen ikusgai dauena, Iban Bengoetxea lankidea joan zaigu arrasatera, eta gehu bagoaz. Alez, mila esker. Zeueri. Arratsaldeon Ilaski eta arratsaldeon ahosago ikusten ari zareten guztioi. Gaurkoan bidaia eder bat proposatu nahi dizuegu. Arrasaten gaude, askorentzat gotorleku den gune batetan, oraintxe esango dizuet nun. Baina gaurko bidaia denporan egin behar dugu. Hain zuzen ere, 80. hamarkadara salto edo jauzi egin behar dugulako. Arrasaten ez donk amaitu antolatu dute, hain zuzen ere, hamarkada hartan bizi izandako guztiak gaur egungo jendeari hurbiltzeko. Taberna batetan gaude, 14 urte itxita daraman Biona tabernan. Hau, Jaun Andreok, askorentzat bigarren etxea ez lehenengo etxea izan zen, hainbat eta hainbat urtetan zehar. Horma hauek, barra honek, hitz egingo balu, zertzuk esango lituzkete. Besteak beste, RIP talde mitikoaren inguruko hainbat eta hainbat izango ziren. Entzuten alduzue, somatzen alduzue. Badatorrela gaurko historia, badator. Justu pandemia aurretik txerra, RIPeko kide bakarra gelitzen dena bizirik, ez da, baterixak, ezagozkun, 40 urte beteko ziela RIP sortu zanetik. Bere hasierako 00 zan lehenengo, 00 da gero RIP. 40 urte pasau ziela ordutik, eta ea ingo ginen zehose berezizia, baina ez RIPei buruz. Gainera eurak beti zen oso umilak bebai, ez da begura izen inolako osperik, eta hori da RIPe daukan ezaugarri importante bat bebai, punkan gure ustez punkak ilotuta badatorrena, eta orduen hasi ginen hau dana preparetan, berez kontzertu geixe hau aurreikusitza genitzun, baina pandemia etorri izan, eta orduen beste modu baten berformula hau ginen, eta pixkat hau da geixo emaitza. Kontzertua badauz, baina erakusketa, mai inguruak, pelikula dokumental emanaldixak, eta olako gauzak. Daukau, arlo desberdinak, hirigintza, politika, drogak, emakumea, euskara, eta gero be daukau, oinarrixa da musika. Beraz, hor, atzian, hori da, dana da musika. Berba itxen da, 80ko hamarkadari buruz, mitifikatzen da asko, emoten da izen zala egondan hamarkada honena, gordinena, hori dana holan kontutan hartuta, guazen benetan begiratzen zelakoa da, guazen benetan ezautzen zer pasauzan orduen. Eta orduen hemen egin duguna da, apur bat, arrasaten, 80ko hamarkada nolakoa zan erakustia. Garai hori bizi izan dugunok, eta gainera lan hau egiterakoan hori da noi, ekartzen dozu gaur egunera, eta, konturatzen zara alde batetik, 80. hamarkada 5 urte ziren Franco hil intzala. 40 urte diktadura bat, dana zan, derrepente azten da, kriston, askatasuna, alde guztietatik.
Eta aldi berean, bueno, zentsura handion hor dago. Orduen hor sortu zen koktel importante bat, ez? Eta, bueno, bere sormen puntu eukizauen, egize da, ez bakarri punkan baizik, eta arlo guztietan izen zala markada bat oso sortzailea, baina gizartean, eusen gatazka asko, egon zen krisi ekonomiko oso potentia, politikan, eguen, bebai, dana oso nahaztuta. Drogak, izen ziren hamarkada droga horrek sartu zienak, bai jatxixa, heroina eta beste danak, eta horbe teoria desberdina da, eta oso lotuta dago, gizartean zegoen egoerarekin, eta igual podereak pentsetan zauen oso arriskutsua zala, ez? Askatasun hori derrepente, eta nolabait, horreri be gelditu inbijakon, ez? Eta, hori gu zentrau gare Mondrauen. Egisa da, guk Arrasatei edo Mondraui buruzko lan bat egin jo, eta hemengo gertaera edo mugarrixa pentsau jakunak lokalizau ditugu. Baina argi eta garbi hemen gertatutakoa da adierazle garai batekoa, eta beste herri askotan gertatutako burruka, lorpen, saiakera eta bidiak zabaldu ziren. 80ko hamarkada horretan murgiltzeko ariketa aberasgarria egin dute. Bai konturatzen gara dauzela lorpen asko. Lorpen asko eta gaur egun lorpenak dienen bide hasierak. Izenlike feminismoen, izenlike euskeran, ze adibidez 80ko hamarkadan euskera oso gutxi erabiltzen zen, Arrasaten bebai, eta gaur egun ikusi zegoeratan gauzen, ez? Bastante hobetu dugu, o feminismoen zelako pausak emon dien, beste gauzatuen atzera pausuak, baina, bintzat, bide asko hor zabaldu ziren, eta importantia hortik ikestia, eta bide asko zabaldu ziren Arrasaten, bide asko zabaldu ziren, Egibarren o Maulen, berdin da, ez? Baina garai berezia da. Taldian 10-12 gaz, gutxi gora bera, nahiko, hau sortu da nahiko naturalki, eta belaunaldi desberdinetako jentia oso sortzailea eta oso aberasgarria. Gu batzen gaitzuena da batetik rip talderekiko daukagun hurbiltasun hori, bakoitzak bere esperientziatik, baina dano daukagu, eta lehen esan duten rip ez da bakarrik musika, da gauza asko, eredugarria guretza zentzu askotan, eta gero punka maite dugula, nerri desberdinetan gauzen danok. Naiz eta euki 20 piku urte, 60, 50, 40 piku, ez? Eta esaten duguna, punka batzen gaitzu eta punka gainera batzen gaitzuela esaten dugunien, eta nik uste honek berakusten da lapur bat, ez da estereotipo konkretu bat, ez da musika estilo konkretu bat, gauza asko. Bakoitzak bere irakurketa itxenotza punkai, baina, bada eskemak apurtzia, bada gauzak aldatzia, bai da aurrera itxia, bai da ikestia, eta gauza asko. Eta punka da, belaunaldi desberdin horreik batzen gaitzuna. Punk mugimenduak ekarri zuena, edo izan nahi zuen eragina hobeto ulertzen laguntzeko, erakusketa eta musikaz aparte mai inguruak ere antolatu dituzte. 3 mai inguru aurreikusi ditugu, bat izango da euskera eta rokakin lotuta, gaurkua, beste bat izango da feminismoak eta roka, eta beste bat izango 80ko hamarkada eta roka. Eta gaurkuen euskera eta roka, pixkat izenburua jarri dutzagu zozoak beleari purbeltz, ez da, bazien garainiko erdeldunak, eta guazen ikusten zer euen orduen euskerakin lotuta, ze pauso emon zien orduen horrekin apurtzeko, eta noraino etorri garen, ze bai azten gara 80ko hamarkadatik, bai azten gara punketik, baina guru zabaldu apur bat be irakurketa teitxera. Esaten dugu moduen, ez donka maitu, bagatoz nun baitxetik, sustrai badau, rip dau, eta garai konkretu bat, baina guazen beti aurrera begiratzen. Gukol esan dugu, ez gara nostalgikoak, izango gara neurri baten, baina gara jente aktiboa eta jentia guruena aurrera egin, zentzu askotan. Eta puzle hori aberazteko ospe handia izan zuen eta 14 urtez itxita dagoen Biona taberna bizitatzeko aukera ere izango da. Eta jendeak aukera hori baliatu nahi izan du bai. Grina sortu dau, eta jentie baduko apunto da jente pila bat. Guretako, Biona zan etxia, hor geneukan lagunak, eta iten gauen, izen zan, sasoi baten, iseixa dana, takitz, el konfesionario, dana. Diskoteka, gaur ipintzen du musika, eta sartzen zine musika ipintzen, eta gero belaunaldi bakoitza bizi izan dau Biona hori beste modu baten. Gu hasieran Biona zan taberna normal bat, baina gero, hor aldaketa egon zan, ez? Honen guztiakin batera, hor iraultza bat egon zan. Biona bada oso importantia Arrasateko gazte askondako, izendalako bai punkixen topagune, rip eta beste punki askoren topagune izendalako, eta bebai izendalako taberna oso irekixa. Eta gaztiok, Bilboko taberna joeten gina Biona zan. Oso irekixa zalako zentzu askotan, eta hori asko markau dago. Ez da erosin taberna, horregatik bai, euren izaeragatik,
berdin zan nor zinan, berdin zan zer, eta gainera zan leku bat irekisa zentzu guztietan. Horregatik dauko olako kutsu berezia. Biona lortu dugula izena karambola baten ondorioz, bere xelebria da, Biona zabaltzia, eta, bueno, ez dago gauza askorik eskainiko, baina argi dago Arrasaten jentia ilusio inotzala. Oroitzapenen ilusio hori RIP taldearen indarrak auspotzen du neurri handi batean, baina garaian Arrasaten talde mordoa aritu zen taula gainean, eta horiei begiratzeko ahalegina ere egin dute. Bai, berez jarri ginen helburu moduen bai, esaten du, bale, RIP ezaguna da, baina beste talde asko ez die, eta bagekigun talde asko egon zela Arrasaten garai hortan. Bagekigun geixena punk ingurukoak izango zela, baina bagekigun geixo bauzela. Orduen hasi ginean, poliki-poliki, karpenteria tal, barkatu, zuk jade taldien jote zinun, bai, badaukazu kaseten bat, holan, baina talde askotan, eta bueno, detektau ditugu, 30 bat talde, egon zela Arrasaten garai hortan, azkenien 28 bat izango die, saiatu gara helburu moduen zan bakoitzaren argazki bat eta kantu bat opetia, baina kasu askotan ezinezkoa izen da. Kontutan hartu talde batzuk igual 2 kontzertu bakarrik emoz ituztela. Eta, bueno, lortu ditugu 21 audio ero eta beste 20 bat argazki. Eta Bandcamp bat sortu dugu. Bandcamp bat, eta bertan dau QR bat, bertan jarri eskero, ukitzeko bakoitzan kantu gana. Atzera begiratzeko ariketa honek harrera oso ona izan du. Askori, ingurumari hartan sortutako guztia hobeto ulertzeko balio izan dio. Jaso duen feedbacka oinarte oso ona izan da. Sindikatutan ibilitzeko jentia, nuklear kontrako burukan egondako jentia, oso punkixak bai, uste ginen igual esango da, erakusketa bat, bai, generalien oso, nik jaso dutena oso harrera ona. Begiratzeko, ikusteko, eta apurtxo bat danok itzen dugu apurtxo bat atzera, ez? Eta sasoi baten gertatu ziren gauza, momentuan bizitzen dozunean igual ezara konturatu behitien, baina gero denpora pasetan da nien, eta ikusten dozunien hola, akorda hoitzen zara, ez? Eta da beste modu bat ulertzeko gertatutako gauzak, ez? Eskerrik asko ekipo guztiari, Pilar Calzada, arratsaldeon, aurrera goaz, Feliz Arrieta, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez dizuet galdetuko punkiak zaretean, gero, kontuz, sorpresa handienak. Bazpare, txanda pasatzuk erantzun. Pentsaten ez dien lekuetan topatzen da. Ala izaten da, baina nire kasuan sorpresa gutxi. Bai, sorpresa gutxi. Formala, Feliz. Hor behintzat, sorpresa gutxi. Oso ondo da hori. Eta hortxe utziko dugu. Eta jazta, naiz horretara etorri, programa honetara, gaurkotasuna analizatzera bai, eta horretara goaz. Pilar, kontu interesgarri asko. Eta turismoari buruz hitz egingo dugu, baina, betiko moduan, ertza asko deitu honek guztiak, badaukagulako gogoeta, lagunduko digu gainera Donostia Arpetoak honetan, bizok, bai, ibiltzen zara gogoetak egiten honen, bai, Feliz, Donostia atorkigu burura, Euskal Herriari begira jartzen gara nien, ez da leku bakarra, ala ere segertatzen da, etxe bizitzekin, segertatzen da turismoarekin, segertatzen da bertakoekin. Bueno, nik uste dut, maigainean dauden gai askoren artean batzuk izaten dutela oihartzuna edo halako gain moduko bat edo jotzen dutela behar bada kasu honetan turismoa, turismo sasoian edo nolabait, uda edo inguratzen denean edo, baina hor dagoela denbora guztian, oraindik nire ustez behar bezala heldu ez diogun indarrarekin heltzea merezi duten eraldaketa horiek, ezta? Eta nik uste dut turismoak gurean historikoki izan duen inpaktua oso handia izan espada ere, pentsatzera eraman behar gaituela zer nolako uztartura nahi dugun, eguneroko bizitzan turismoari emanda bizi nahi dugun, turismoak sortzen dituen ondasunak nola baliatuko ditugun, eta espazio publikoan turismoak ze paper izango duen. Gogoeta hau ez da gaurkoa, nahiz eta joan den astean ere izan zen, eta ibili zen hainbat tokitan, eta Donostia datorkit burura berriz ere, horren inguruan ibili zen, eztabaida egonda, eta joan den astean bertan jakin genuen Amsterdamen galerazi egingo dutela hotel berriak ere ikitzea. Eta eztabaida handia piztu da horren inguruan, bistan denez Amsterdam oso hiri turistikoa dalako, bere barne produktu gordinaren ez dakiz zenbatekoa, baina oso ehuneko altua turismoak ematen dio, munduan ezaguna da, neurri bat izan du hiriak, nolabait orain arte jasangarri edo egin duena, baina horraino esan dute, ez da? Eta COVID
gaitza eta gero beraldi ikeragarria egonda mundu osoan, baina Europan oso nabarmena izan dena turismoari dagokionez, eta hala ere eutsi zaio hasieratik, lehenagotik zetorren, estrategia berria definitziari, eta erabaki hori izan da. Hotel gehiagorik ez dela egingo. Hotelak ulertzen dugu Pili etxe bizitzak izan behar lirateken lekuetan edo espazioak mantenduta? Espazio publikoan dagoen asetasunak ez du ematen aukerarik hotel gehiago edo hotelerako baliabide gehiago sortzeko. Hori izan da Amsterdamen egin duten gogoeta. Honek eragiten dio hotel tradizionalak edo eraikitzeko edo irekitzeko debekuari, baina baita ere ohe edo gela turistikoen alokairuari. Hau da, turismoaren batez besteko baliabideak aztertu eta hauek dira puska batean behin Amsterdamen izango ditugunak, eta ez gehiago. Nik uste turistikoena eta Airbnb fenomenu eta zuk etxe bat hartu eta jendea etortzeko bisitariak hartzeko ez da etxe bizitza moduen eta bar. Horrek dakarren guztiarekin, zure etxien kanpotarrak egongo die, turistak egongo die, ez da bertakorik egongo etxien, zema balio duten etxiek, bertakoak ezin joan bizitzen, azkanien ekarri duelako urte gitxitan, arazo handi bat. Bai, eta ekarri du edapen bat. Behar bada edapen hori logikoa da. Eta nik egia esan, eta ona ekarriko dut bere hortan, eta erositako prezioan, nik ez daukat iritzi argirik. Ez dut uste, printzipioz, debekuaren gatik irtenbidea denik. Baino oso deigarria, eta zentzu horretan postekoa egintzait, eztabaida plazaratzea herri eztabaida bezala. Udalak egin du bere proposamena, eta orain biztanleek egingo duten beren proposamena, eta honen inguruan eztabaida izango da. Hau da, benetan uste dut turismoa ez dela jainkotu behar, eta ez dela deabrutu behar. Baina neurri hori nola eta zerri eraginez jarriko dugun, nire ustez hortxe dago gakoa. Bartzelonako alkateak esaten du, Amsterdami begira badagoela ereduak hartzen, Bartzelonan ere badago... Karo, zenbait hiritan gureetan salbuespenak salbuespen, ezin da esan nire ustez, hiri hoien parean gaudenik. Ezin da esan Bartzelona edo Amsterdam baten parean gaudenik, edo Erroma baten parean gaudenik. Baino, egia da, turismoak gero eta, pixu eta espazio gehiago ere hartu duela azken bolada honetan. Eta eztabaida, behintzat, eta modu irekian, argiak eta itzalak, biak ere neurtuz eta esan bezala jainkotu, baino deabrutu gabe ere, uste dut ezinbestean eduki behar dugula. Ze hortik turismoa ez da bakarrik zenba jende datorkigun gurera, baizik eta gure hiriak nola antolatzen diren. Zein diren behar diren lanpostuak, zein diren generalizatzen den aixialdi eredua, zein den kulturari ematen zaion tokia, eta bar, jakina, zenbait tokietan, eta turismo presioa oso altua den tokietan ere, etxe bizitzak eta eskuratzeko aukerak, prezioa, eta abar luzea, ez da? Ez da, nire ustez, turismoa, ez da, bizitzan gehigarri bat, baizik eta beste hainbat elementuk bezala, gure espazioa egituratzen duen elementu bat. Eta nahi nuke, hontan ez da bai da. Bai, nik uste dut, eta Donostiara ekarrita, segurazki gure hirietatik eta gure inguruetatik Donostia da fenomenoa gehien ikusi dezakeguna, ez da? Behintzat, hotel bat zabalduko da, zergaitik hotel gehiago, nik uste eztabaida hor dagoela. Nik azken aldian eztabaida ateratzen denean esan dut Donostiak 200 urte daramatzala hiri turistikoa izaten. Espainiako erregina batek erabaki zuenetik Kontxako hondartza zala bere bainuak hartzeko tokirik egokiena. Egia da fenomenoa asko aldatu dela urte hauetan, baina Donostiako uda, nik uste dut, urtetan pentsatua izan dela turistei begira. Eta zi jazalditik pasa aste nagusira eta zinemaldira. Donostiko udaren programazioa bere horretan, bere fenomenoekin, kanpora begirako programazio bat zan. Eta nik beti esan izan dut, eta horrela mantenduko dut, aste nagusia, Donostiako aste nagusia, inoiz ez dela nire festa izan. Nire festa Donostiar bezala, eta ez dakit, bidarra doz egongo zean, dira San Sebastianak, Estropadak eta San Tomasak. Eta alde hortatik,
nik uste oso elementu... Zelak usai bai. Bueno, baina bazegoela kanpora begirako pertzepzio bat, ez? Ze gertatu da, batez ere, azkeneko hamarkadan, azken 2 urte hauetako salbuespenarekin, ez? Nik uste dut, masa turismoaren fenomenoak gora egin duela, gurean gainean kointziditu du, eta ez da tontakeria bat, etaren suetenaren edo etaren amaierarekin, horrek ere jende gehiago etortzea eragin du, eta gainera juntatzen da beste fenomeno batekin Donostiako kasuan eta Donostiako Partezarraren kasuan, dala juntatzen dala turismoak kontzentratzen den espazioa, aisialdia, bertakoen aisialdia ere kontzentratzen den espazioarekin. Eta beraz, gune hori gelditzen da oso saturatua. Eta hor badago eztabaida bat oso zaila dena batzuetan elementu razional bezala planteatzea. Gainera, Partezarreko bizilaguna naiz, eta beraz, askotan, turismoak elementu batzuk edo eragin batzuk sortzen ditu, baina bertakoen aisialdiak ere elementu horiek sortzen ditu. Zarata, zikintasuna, eta bar. Era berean, bai aisialdiak eta bai turismoak sortzen dute lana, sortzen dute, lehen Pilarrak esan duen bezala, barne produktu gordina, eta sortzen dute, Donostiako ekonomiaren portzentai handi bat, turismoari esker da, orain eta izan da urtetan, ez da? Orduan, oreka nola bilatu behar dugu. Nik uste orain Donostian badagoela eztabaida handi bat hotelen inguruan. Donostiak urtetan ez du hotel berririk ireki, oso itxia egon da merkatu hori. Momentu honetan, uste dut, egia da azkeneko urtetan hotel asko ireki direla, nik uste dut iristen ari gerala hor bukaera batetara, baina hor ere fenomeno asko egon dira. Eta nik uste badagoela fenomeno bat gutxitan aipatzen duguna, baina oso esanguratxoa da, nadala, eta nik esango dut, ordena erlijiosoen baita ere gainbera nola baita, ezta? Eta ordena erlijiosoak ere hasi direla beraien ekipamenduak saltzen. Udalak regulatu dezake hori moduren batera? Egin dezake. Donostiak espazioa zeukan bere hotel eskaintza handitzeko? Nik uste baietz. Hor, limitean jartzen dugun, uste hori dela lehen Pilarrek esaten zuen eztabaidaren gakoa, eta ez ditugula hor elementuak nahastu behar. Ze, pisu turistikoen eztabaida ere hor dago, eta ez zaigu ahaztutzen Donostia dela, estatu mailan segurazki metro karratua garestien eta etxe bizitza garestien daukan hirietako bat, ezta? Baina nola egin turistentzako espazioak izan, pisu turistikoak ez izan, baina era berean etxe bizitzen prezioa jeisteko klabe horiek eta gaina terreno gutxi dagoen hiri batean, ez? Nola egin muga batzuk jarrita, agian, Amsterdamen egin duten moduan, nabil esaten, turismo erakarri hiriak eta Donostiari buruz berbetan gabiltz, beti egin du, teman diguzu, adibide batzuk eta ze gertatu dan, eta historikoki eta bar. Turismoa bideratzi edo turismoak lehentasun osoa izatie, klaro ezberdina da. Bai, nik ez dut uste, nola egin esaten nuen, esan edezezuk, piso turistikoen zabalkundea, nola baita ere muga bat jartzen balin badiozu, alternatiba bat jarri behar diozu horri, ezta? Eta nik uste horren alternatiba izan dela, oferta edo hotelen ofertaren haunditzea. Eta momentu batean horri muga bat ere jarri behar zaiola. Nik uste ez gaudela oraindik muga hori artikulatzeko momentuan. Bai auzo batzuetan, esan nik uste Partezarrean dagoeneko badagoela moratoria bat, zentroan badagoela moratoria bat, baina indik auzo batzuetan aukerak badaudela. Eta errealitate bada, esan nahi kongresu bat antolatu nahi izan ezkero, orain agian hobeto, baina orain dela urte batzuk Donostian, ez zegoen eskaintzarik jendea gelditu alizateko. Eta hori ere, mai gainean jarri beharreko elementu bat zan. Nik uste dute, eztabaida honetan adar desberdin asko ere badaudela eta gaur egungo gaitasuna aztertzeaz gainera, baita ere ikusi beharko genukela ikuspegi luzeagorekin norantz doan munduko turismoa eta ezin gaitezkela inolaz ere uholde horretatik jaitsi. Hau da, Donostia beti izan da hiri turistikoa, Gipuzkoan gelditzen baldin bagara, Zarautz bat izan den bezala, edo Onjarbi bat izan den bezala, baina orain masa turismoa hitz egiten ari gara. Eta aztertu behar dugu masa turismo horretara nola egokitzen garen, ez nola gainetik datorkigun. Ze gainetik pasatzen denean badakigu zer gertatzen den, eta ez da oso urrutira joan behar ikusteko hurbil xamar ditugun beste zenbait hirietan, nola erabat galdu egin duten arrazoizko turismo bat izateko aukera. Besterik gabe, ireki ditugulako ateak, eta besterik gabe hori diru iturri bizkorra denez gero,
txertatu egin delako ekonomiaren egituran. Bartzelona batera baldin bagoaz, orain azken urte hauetan, erabat aldatu eginda panorama, baina asetasun puntu hori oso gainean zukan aspalditxotik. Da Veneziak ere bai, eta... Karo, kontua da, erakarri, neurri gabe, erakarri ateak alderik alde zabalduta, horrek ere distortzionatu egingo dituela hiriak masa fenomeno batelako. Jadanik ez da luxuzko produktu bat, lehen turismoa zen bezala. Gaur egun, denok gara arazoaren parte bat beste hiriren baten. Eta nik uste dut, horretan ere, kontziente izan behar dugula eta aitortu behar diogula gure buruari ere, planteatzen denean eztabaida, planteatzen dugula gurea, nolabait babesteko, baina ez dugula eztabaida berearen aritik iristen turistagaren hirietara. Bai, nik, barkatu epili, nik ez esaten limiteri jarri beharretzaionik, nik uste jarrien behartzaiola. Eta gainera, lehen esan dut, partezarreko bizilagun ere naizenean, partezarrean momentu honetan arazo badaukagu. Elkar bizitza arazo badaukagu. Hiri guztietako alde zaharretan. Bai, baina, bueno, Donostian momentu honetan bai. Eta, baina nik esaten duena da, elkar bizitza arazo badaukagula, ez turismoagatik bakarrik, baizik eta aisialdiagatik ere bai. Bai. Eta arazoa ezingo dugula konpondu fokoa turismoan bakarrik jartzen bali badegu. Eta turismoan artikulatzea eta turismoa regulatzea modu batean hausnarketaren parte izan beharko da, baina hausnarketaren parte izan beharko dan bezala, Donostiarrok gure aisialdia gauzatzeko beste espazio batzuk ere kontutan hartu beharko ditugula, Donostiko partezarra zirenak. Eta horrek lagunduko digu, beste modu batetara artikulatzen espazio publikoaren kudeak eta hori. Hain zuzen horran ninduan, uste dudala pieza bat gehiago dela, baina pieza horretan neurririk esartzea izan dela tradizionalki egin dena, jasangarria zalako. Turismo asko dagoen urteetan, esaten da, ze ondo, oso turismo mailak asko ekarri digu, nolabait esatearren. Kero, badu honek atzealde bat, eta atzealde hori ez da bakarrik turismoan interesa duten erakunde edo enpresetan eztabaidatu behar. Hiriaren beraren egituratzean dago nere ustez, eztabaidaren gakoa, ez da? Nolako hiria nahi dugun. Eta turismoa da, turismoak planteatzen dizkigun galderei erantzutea da, hiria definitzeko beste irizpide bat. Ez bakarra, eta erabat ados nago zurekin. Egia da, zenbait tokitan eta kasko zaharretan pilatzea arazoak badu aipatzen zenuenarekin zerrikusi zuzena, ez da? Alde zaharrak ere badirelako aisialdiko guneak. Eta jasangarritasun hori batzutan gogorra dan arren stop bat jartzen beharrezkoa da, datorkit bermiotar moduen, datorkit gaztelua txasate baterako, zer izan dan San Juan beti eta zer dan gaur egun. Eta, klaro, gaur egun dana izateko moldatu behar da dana. Bidiek egin, ez dakizilako parkinek egin, ja aldatzen dela hori guztia. Ez dagoen komunik zulo baten egiten zan itxosora, komunegiarri ezin dalako, ez duelako jasaten horren besteko pisue. Orduen, asko kostatu arren, edo min asko emonarren, mugatu behar da. Bai, eta nik uste maila batean jarri behar dela muga hori, eta muga hori ezinbestekoa dela. Eta momentuak daude, nik esaten nuenean ez gaudela puntu horretan, behintzat Donostian, nik Donostiako edo Gipuzkoako behatoki turistikoaren datuen arabera, eta nik Deuston dauzkadan turismoko kideen arabera, eta beraien ikerketak dira, eta beraien dakite gai honetaz nik baino desente gehiago, beraiek ere askotan esan dutelako ez gaudela oraindik, eta ez gaudela saturazio puntu horretan. Eta ez gaudela neurri hori hartzeko puntuan, baina neurriak hartu beharko direla noski baietz. Eta niri pena handia ematen dit orain, Gaztelu Gatxera ezin joan izatea, kanpaia jotzera, Urkiolara joan beharko dugu, bueltak ematera, horri, baina ez dakit efikazia puntua berdina izango da, pena bada. Gauza bat besteagatik, ez da geube, inongo lekutara guazen, alde zarrak eta erdiarokuk eta zema gustatzen zaizkigun, postaletan utxik, eta jandez gainezka ez, baina, bueno, horrela dago. Bai, eta gero, hiri ereduak ere diferenteak dira, ez? Lehen, geroko gaiarekin lotura bat eginez, ez? Nik uste
Bilbok adibidez, azkeneko urtetan makroeventoen elementu hori mahai gainean jarri duela, Euskal Herriko beste hiriek agian egin ez dutena, eta hori ningo dugu rugbiaren ez dakiz ere eguna eta ez dakizen jende, gero ingo dugu ez dakize kontzerturen inguruan, eta espero dugu kotxeen formula bateko karrera hori naiz gogoratzen ere bai. Bueno, Donostiak maila batean horrelako autu bat ez du egin, agian behar ez duelako, ez? Baina Bilbok ere ez. Ez dago zulako parkinik, tak beste. Geroz eta gehiago, Donosti non aparkatzen da bestela? Bueno, kanpoan. Da jarri autobustxuek. Garraio publikoa oso ona da. Da, klaro, jarri autobustxuek. Metrorik ez daukagu, baina garraio publikoa oso ona da. Egia da. Lagunduko du honetan guztian, munduko arazoak konpontzeko futbolean esatu baterako lider joatea. Noski baietz, hori abantaila handia da. Basara supersale. Oso. Atara behar genuen gaia, ez da? Bai. Oso realekoa. Nik donostiarra naiz eta realzalea. Kontua da urte asko daramatza dela hemen ja Bizkaian. Eta badakizu orain ja etzara inungoa, antzaudenean. Edo dana, nire zaten dut, dana ezin je. Bai. Beitu guri. Bai. Realekuek beti oso bapok izan di. Ez lan eskar realekuek izango. Orduan dira bai, danarekin alda. Bai, egia da, momentu oso batean dagoela reala. Eta ez horreatik bakarrik, nik aprobetxatu nahi nuen azkeneko 2 astetan Euskal Derbi 2 eduki ditugula, bat Osasunarekin eta beste bat Atletikekin, bata irabazi eta bestea empatatu. Ez dago bat ere gaizki. Ez dago gaizki. Aprobetxatu nahi nuen esateko. Esateko. Joku ona erakutsiz. Hori da. Eta baina etzan hori tratatu nahi nuen gaia. Aprobetxatu nahi nuen futbolaren gaia, mai gainean jartzeko ere Euskal Herriko lurraldetasunaren eztabaida hori, eta askotan futbolean txantxa modura erabiltzen duguna, nik oso ondo pasatzen dut atletikeko jendearekin sartzen, nagusiki atletikekoekin, alabesekoekin ez dago bromarik, Osasunakoekin ez da horren divertigarria, atletikekoekin bada. Baina gero hori pasatzen dugunean eztabaida politikoaren esparrura, nik uste ez dela horren divertigarria, eta oso kerrez banago lehendakariak orain dela urte pare bat, edo esan zuen nazio foralaren kontzeptu hori, maila batean futbolak erakusten duen eztabaidaren oinarri, Nik uste Euskal Herrian denok definitzen edo Euskaldun bezala gure burua definitzen dugunok, oinarrian lurraldetasuna daukagu, Eta gure herri hau eraikitzen da lurraldetasunetik, gipuzkoartasunetik, bizkaitartasunetik, hori da foruen ondorio hori, baina baita ere gure sistema politikoaren ondorioa, Eusko Legebiltzarreko hauteskundeetan, legebiltzarkide berdinak, kopuru berdina aukeratzen da lurralde bakoitzeko. Eta segurazki badakizue, Gasteizko ganbera ezagutu balin badezue, Gasteizen 100 eserleku daude, ez 75, beste 25 gordeta daudelako balizko Nafarroako beste 25 kiderentzako. Eta niretzako hori da ere konfederaltasun edo federaltasunaren logika horrek ere, hausnarketa bat bideratu nahi nuen nola gure lurralde izaerak ere moldatzen gaituen, eta futbolen divertigarria dana, askotan politikan ez da horren beste, eramaten gaituelako behatza sartzera aldameneko lurraldekoari, eta ez gera zentratzen diskurso bateratu bat egitean, Eta 1000 adibide topatu ditzakegu, baina derbietatik haratago, uste horrek ez digula bat ere mesede egiten herri bezala askotan, Eta uste hausnarketa hor badagoela. Jakin behar dela ere broma, noiz den broma, eta noiz broma izateari usten dion, Zen ikuste dut horrek ere kutsatu edo egiten dela esaten nuen, eta kasu honetan erian baizan broma, etzarela inungoa, Baizik eta, bai Euskal Herritarra. Bai Gipuzkoan egon, Bizkaian egon, beste edonon egon da, baina aitortu behar dugu hori ez dela gehiegi ere lantzen eta aldiz aurkakotasuna gehiegitan, nire ustez, eramaten dela futbola ez den terreno batera. Nik, errealtzalea eta Bizkaian bizi naiz aspaldidanik, eta sufritu dut oso bizkaitarra den erakunde batean lanean, erreala 2. mailara jaitsi zenean. Aizu, kiroltasunez, zer nahi duzu esatea. Nahi zuen broma guztik eta txiste guztia kontatu alditut, dana kontatu dizkiate, baina seguro Felix zuri gauza bera gertatzen zaizu, Deustuko unibertsitatean lan egiten duzulako.
Horraino, ez dago arazorik. Benetan, ere ustez, arazoa dugu ez dakigunean, espazio eta txokokeri hori gainditzen. Erdi brometan, baina neurri batean ere serio, baten nik komentatu genuen gainera Felix eta biok gai honen inguruan askotan hitz egin izan dugu, nik idatzi nuen, behar bada azortzi dela, lotzen gaituen ez bakarrik errepidea, baizik eta lurralde komun, ia bakarra. Alde batekok zein bestekok, asko mugitzen garelako batetik bestera, ez da? Eta nire burua definitzen nuen azortzitar bezala. Uste dut, maila batean, eredu konfederal honek, niretzako abantaia asko dauzka, eta ni defendatzeko pres nago, eta Jule Goikoetxeari irakurri izan diot askotan, ez? Abantaia ugari dauzkala. Nik uste abantaiak ez direla horrela leia logika batean sartzen geranean, ez? Eta lehen esan dut adibide asko daudela, nik uste bat aipatzeagatik, ez? Adibidez, pertsona nagusien kasuan, Bizkaiko Foru Aldundiak nagusi intelligence center delako bat jarriko du, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak adibidez adin berri delako zentro bat, ez? Bakoitza bere berezitasunekin, baina ezkenean hartzeko helburu batekin. Orduan, olako leia bat sortzen danean lurraldeen artean, nik uste horrek azkeneko ondorio bezala eraman gaitzakela ere, zatea, bira Gipuzkoan ze ondo egiten ditugun gauzak, eta bira Bizkaian ze ondo egiten ditugun gauzak, eta hau da gure eredu, eta ez dakiz zer, eta horrek ere askotan, azkenean oso lehiaketa infantil... Koesiorako baino izatie bestelako logika batetan, ez? Iruditzen zaidalako oso gogo eta interesgarria, esate baterako udalerrien... Ni oso aldeko esate baterako udalerrietako gauzak konpontzi eta bar. Oso aldeko bai, lurraldeka antolatu zure ogasunak, zure kontuek organizatu, eraren batera organizatu behar dalako, baina esaten gabiltzena, Euskal Herrian badaukagu problema bat lurraldetasunarekin, zer da, noraino, beste 25 bai, badaukagu problema bat, eta gainera badago eztabaida bat, kalien egon daitekena, eta oso garrantzitsua da, honelako gauzek, definitzie behintzat. Markoiek jartzi, markoak etentzute ditugu nien. Asier Blasek esaten zuen beti, nik Asierrekin hitz egiten nuen hau, kanpora juten ziranean eta esaten zutenean, zeintzu dira Katalunia eta Euskal Herriaren arteko diferentziak, eta esaten zuen Asierre, gure kasuan sujeto azin den ere ez dakigu oraindik. Ez dakigu zertaz ari geran erkidegoaz, erkidegoa eta Nafarroa, iparraldea, ez dakiz zer, eta nola egituratzen dugu hori. Eta uste, gure norberaren lurraldetasunetik astearen logika horrek ez gaituela uzten batzuetan osotasuna begiratzen. Eta uste hori, diskurso hori gehiago zabaldu beharra dagoela, edo gehiago landu beharra dagoela orotari edo osotasunaren diskurso hori adibidetik aratago. Zalantzarik eta hain osagarria da nien. Esan du nien, zeure herritik hasita, zeure Euskal Herrira jarraituta, super-europeuek garanen, Europa, mundua, COP, eta hori dana, baditugulako arazo asko oso mundialak dienak, eta gero organizatzeko lokalak lagun dezakelako, eta, azkanien buruarekin eginda guztia konpondu alda. Denbora bari geratu nahi, hitz egin beharko dugu Glasgowko ibilerari buruz. Hitz egin beharko dute beraiek, ez da? Hitz egin beharko dute beraiek, eta geupe bai. Honek bizitzaldaketa bat dakar, ez da? Hala ekarri beharko luke, ez da? Hala, beharko luke, baina ez dakinik, hainbesterako, behintzat Glasgowetik etorriko denak hainbesterako emango duen, ez da? Espero dut, atorren asterako beste albiste batzuk edo izatea, baina azken denbora honetan, bolada honetan entzuten ari garena, ez da oso baikorra, ez da? Badirudi, minimoetako akordioa edo esaten zutenean, benetan minimoetara jeitsita konformatzeko bidean edo daudela. Ea, besterik ematen duen. Hasi beharko gara pentsatzen ala ere. Bizikletak erostea junbarko gara, Laizter. Zeo zer bai, Gutxienez. Batez bedanok ados jarri behar garelako. Eta hor dago zailtasuna. Abiadurak eta bakoitzaren beharrak eta bakoitzaren interesak. Eta hor ados hartzea lehengoan komentatu genuen bezala, ez da? Nik uste oso zaila sortatzen dela. Ea gutxienez minimo horietatik apur bat aurrerago joateko gaitasuna daukaten gure lider, maila guztietako lider horiek lortzen duten. Obamak esaten zuen aurrekoan, gailurrean egon zenean orain dela pare bat egun, bukaeran, bere diskursoan esaten zuen, haserre zaudete eta haserre egon behar duzue. Joan etxera eta bozkatu bizitza arriskuan eukiko bazenute bezala. Ze bizitza arriskuan daukazue.
Halako esaldi biribilak edo egiten maixua da. Obama gero hortik aurrera zer datorren galdetu beharko genioke herritar xumeari estatu batuetan ere, baino nik uste dut ohartzeko modua ere badela. Eta, ez dakit urrengoan izango den, baina hitz egin beharko genuke ere, zer dela eta bakarrik, eta ia bakarrik utzi dugun jende gaztea klimaren aldeko aktivismoan. Oso kexu daude, esaten dutelako bai gazteok hor egon behar dugu, eta denok aitortzen dute gazteak egotea hor oso garrantzitsua dela, baina gazteak bakarrik ez. Eta herritarra beran kabuz bakarrik, bez, honeko guztiak egiturak behar dituelako. Programa baitu eta Feliz galdera bat lehenengo mailako, Obama ezin daia presidente izan, ez da? Bi egin eta gero. Baina ikusi genuen Obamaren ondoren zer etorri zitzaigun, así que zer etorri zitzaien, estatu batuarrei eta gainontzekoi ere bai, beraz kontuz horrekin. Pilar Calzada, eskerrik asko, Feliz Arrieta, zema piste ematen dizkidazu ja, ideia burutik entzeko eta ideia berrien gana joateko. Goazen. Eskerrik asko etxeko guztiei bebai, hortxe gotiarren, bihar gatoz bueltan. Agur.